Aitor Sorreluz hasiko da, EHUn doktore gaia dena, eta ekarri digun izenburua Arantzazu eta modernitatearen krisia. Nahi duzunen. Bueno, egunon eta eskerrik asko hemen egotegatikan. Izenburu ikusita Arantzazu eta modernitatearen krisia, norbait pentsa dezake, aber krisian daudenak ezote diran Arantzazuko fraileak, ez? Osa, danak zarra, gutxi, behaiek hortaz konstiente dira eta errealismo puntu handi batekin, etorkizunari begirari dira eta Arantzazu behare birpentsatzen nahi dira. Testu inguru honetan nik, Pablo Agirre Faltategiri eskerrak emain nizkioke, ze Arantzazu birpentsatze honetan, erakutsi digu edo, Vitoriano Gandiagaren begitatikan Arantzazu ikustea. Eta, Jose Azurmendikain maite zuen Carlos Santamaria gogora ekarriz, poesian gure bizitza eta gure mugak traszenditu eta kosmosarekin egiten dugu bat. Horretarako gure baitan sartu behar. Sartu eta entzun. Carlos Santamariaren hitzak dira horiek, eta Azurmendiren ustez, Santamariak berak hori idazten ari denean, Gandiaga eta San Francisco Asiskoa dauzkago goguan. Munduak poesia behar du, gizon emakumeek bere buruarentzako erreferentziak berreskuratzeko. Eta horiek Azurmendiren hitzak dira. Nik, komunikazio hontan edo zera defendituko nahiko nuke. Oteizak Arantzazun eginiko ekarpenak mendebaldea krisira bultzatu duen subjektu modernoak gainditu egiten duela. Hau defenditzeko, lehenengo atalean, Azurmendi, Gandiaga eta Oteizaren arteko loturak ekarriko ditut gogora, azkar batean oso evidentiak baitira. Bigarren atalean, Azurmendik irudikatutako subjektu modernoaren zirriborroa egingo dut. Azkar batean ere, seguramente Azurmendi nik baino askoz gehiago irakurri dezu. Eta hirugarren eta laugarren ataletan, Oteizaren ekarpena zirriborro horren aurrean jartzen saiatuko naiz. Loturak, miseriak, utxuneak eta urratsak beraz. Aurrean pasatzen. Hori da. Hori izan hipotesia. Oteizak Arantzazun eginiko ekarpenak mendebaldea krisira bultzatu duen subjektu modernoa gainditu egiten du. Loturak atalean, esan bezala, Azurmendi, Gandiaga eta Oteizaren arteko loturak apuntatuko ditut. Begibistakoa da, lotura horiek Arantzazu eta olerkigintza direla. Data batzuk, danak hor dituzue, labur. Orain dela 20 urte, Jose Azurmendik Euskal Herria krisian libura argitaratu zuen. 50 urte lehenago, 59an, Arantzazu eraldatze prozesu sakon batean murgildu zen. Basilika berriaren obrak hasi ziren. Proiektuak 20 urte iraun zituen. Izan ere, 79an Jorge Oteizak Arantzazuko bere estatutaria bukatu zuen. Aurten izan da, gertakariaren 50. urte horrena. Eta bai Alzutan, bai Arantzasun, oso erakusketa interesgarriak eta hitzaldiak eta egon dira. Eraldatze prozesu horren hastapenetan joan zen Jose Azurmendi Arantzazuko seminarioa 9 edo 10 urte zituela. 1950an. 12 urterekin fraide ikasketak Foruan, Zarautzen eta Herriberrin jarraitu zituen eta berriro 60. urtean bueltatu zen Arantzazura. Teologia ikasketak egitera. 1964 urtera arte. 4 urte horietan ezagutu zuen Vitoriano Gandiaga. 62an argitaratutako Gandiagaren Elorri liburuko olerkiak Jose Azurmendik bakandu, sailkatu eta bildu zituen. Azurmendiren olerki liburu bakarra, hitz berdeak, 1971 urtean argitaratu zen. Lehenengo orrialdetan Gandiagak berak idatzi zuen autoreaz eta liburuaz. 12 urte ez ezer idatzi gabe eta 74an Gandiagak 3 gizon bakarka argitaratu zuen. Bigarren edizioan, 81koan, epilogo gisa Jose Azurmendik Gandiagari egindako elkarrizketa bat jasotzen da. Bertan Gandiagak aitortzen du Oteizak berak bultzatu zuela liburu hura idaztera. Nik ez dut orain idazten olerkian ere azaltzen da zergatik hausten duen Gandiagak bere isiltasuna. Azkar batean, tailer batean nengoan Oteitza baten ondoan, hitzak apalki entzun nizkion,
eta asmo bat hartu beroan. Agintzen dizut egia, idazten dudan guztia, tailer hontara jasoko dizut, gaurtik hemen dut saskia. Egunero joaten omen zitzaion Gandiaga, joaten zan Oteizaren gana, eta bere olerkitxoak edo, kantatzen zizkion. 2001 hiltzen Gandiaga. 2009an Azurmendik azken egunak Gandiarekin idatzi zuen. Arantzazu ikusteko eta sentitzeko moduan Gandiak izandako berebiziko eragina nabarmentzen du Azurmendik lan horretan. Osa, lehenengo kapituloa irakurri besterik ez dago, ikaragarria da. Oteitzaren eta Gandiagaren arteko emozionatik, barkatu, Bueno. Oteitzaren eta Gandiagaren arteko lankidetza eta sintonia dago gaurko Arantzazuren ikuskeraren oinarrian. Hau, Agirre Baltzategik esaten du, indako ikaragarrizko, behakoentxe bertan, Arantzazu du kantagai liburu, bilduma edo atera du, lana ikaragarria da, eta jasotzen da historian zehar Arantzazu kantaren bidez nola irudikatu dan. Santa Maria gogoan hartzen badegu, agian begiak ikusten ez duten hori ikusi dezakegu hor jasotzen den guztiarekin, eta 7. volumena bere osotasunean Gandiagari eskainita dago. Eta horko hitzaurrean hori esaten du. Gandiaga eta Oteizaren arteko miseriak. Horrean. Hitzberdeak, Prometeo miserablea. Gizona miserable da, gizon izaten hasteko eskubideen deklarazio bat behar badu. Gizona benetan miserable da, jainkoaren erbelazioak egia izateko eliza bat behar badu zaintzaile. Zera izba, ez zekiagu begiz begi batak bestea begiratzen eta. Jose Azurmendik ideitzako olerkia. Lehenengo bi estrofetan, Euskal Herria krisiko lehenengo bi atalak laburbiltzen dira modu ikaragarrian. Eta nahi baduzue, azkenengo estrofak ere, Jose Azurmendiren, pentsamendua, esatea gehiegi da, baina, aspektu oso importante bat ere laburbiltzen du. Atal honetan, Azurmendik identifikatutako subjektu modernoaren miseriak ekarriko ditut labur gogora. Azurmendirentzat, moralaren ezinbesteko baldintza gizartea da. Morala gizartea eginez egiten baita. Gauza jakina da, egoera historiko, sozial eta kulturaren arabera, giza esperientzia aldatuz doala, eta esperientzia morala gidatzen dituen balioak ere aldatuz doazela. Horrek ordea ez du esan nahi edozer gauza balio duenik. Edo Azurmendik berak modu zirikatzailean esaten duen modura, naziak gaiztoak izan ez zirenik. Bere ustez, posible da balio absolutorik izatea, naiz eta balio horiek kultura eta gizarte batekiko erlatiboak direla onartu. Izan ere, gure eguneroko jokaera eta sentiera sozialean badaude zuzentasunaren irizpide modura jokatzen duten balio absolutuak, naiz eta bere absolutu horretan erlatiboak izan. Beste modu batera esan da, badaude elkarbizitza arautzen eta mugatzen duten eta zalantzan jartzen ez diren konbentzio sozialak. Sopa, zurruta hotxik egin gabe jatea adibidez, bere adibidea. Grekoko etos edo latineko moraliz hitzen etimologiageri erreparatuz, moralak banakoaren eta taldearen interesa harmonizatzen ditu. Ohitura eta ekanduraren bidez, Jose Azurmendiren hitzetan. Elkarbizitza arausten da. Azurmendiren ustez, balio horiek ikasi eta barneratuz egiten gara pertsona. Nor bere buruaren jabe, kide eta pareko besteekin. Horren bestez, balioen baliagarritasuna, haien objektibotasuna zertzen duena alegia, gizarte bizitza eratzen duen gizatasuna eta giza esperientzia da. Balien objektibotasuna beraz, haien onargarritasun intersubjektiboan datza. Kontua da, zer egin, nola jokatu, gizarte batean ordena eta balio horien baliegarritasuna, hau da, adostasuna, zerbaitegatik puskatu egin denean. Kakotxak, gure tragedia da, bizi dugun kulturan, zurrutotxik ez egitea guretzat absolutua dela. Eta ez hiltzea edo ez torturatzea ez dela absolutua. Izan ere, Euskal Herrian komunitate edo tradizio desberdinen arteko harmonia baino, haien arteko puskatutako frontera gaindiezinak daude, artxipelago modura. Hori da Euskal Herriaren drama.
nola garatu desberdintasun horretan adostasuneko balio mundu simboliko bat, batasuna ezberdintasunarekin elkartzen dakiena, nola hasi sekera, eta hau zen Jose Azurmendiren beste kezka nagusietako bat, guztiok batu gaitzaken mintzairarik ere ez badaukagu. Metafora mankomunak. Nola baina izan da posible gizarte atomizatu hau, nola hautsi dira loturak, non galdu da komunitatea. Modernitatearen krisia elkarren arteko loturen galtzean zertzen alda. Jakinen Weborriko memoria taleko solasaldian, solasaldi luze eta ederrean, Azurmendik modernitatea errenazimentuarekin kontra kokatzen du. Ernazimenduak askatasunaren bilaketa izan arren, protestantismoa eta gerra zibilak ekarri zituen, esaten du. Modernitatea subjektu modernoa askatasunaren beldur honen aurrean jaio zen. Gizakia subjektun bihurtzen da, eta bere subjektibotasun hori zertan gauzatu erabaki behar du. Autu horretan hartzen du zentzua, ilustrazio eta erromantizismoaren arteko kontrajartzeak. Hau da, norbanako eta komunitatearen arteko dikotomiak, estatu eta nazioen arteko auziak. Eta munduaren aurrean paratzeko aukera hori etikoa da, Azurmenderen ustez. Munduaren aurrean harturiko postura jakin batetik sortu da zientzia. Zientziarekin garatu da teknika modernoa, eta teknikarekin gure lan eta produkzio sistema, estatua, gizartea, bakea eta gerra. Babelko dorrea eraiki zuen subjektu modernoak, baina Babelko izanagatik ere dorre sendoa. Munduaren aurrean gizon emakumeak bere burua ipini du subjektu, eta gainontzeko guztia objektu. Horra, modernitatearen autu etikoa. Natura abordatzeko, natur zientziek ekonomia kapitalistaren dominazio eskema berbera hartu dute. Kontemplazioaren bidetik posible da gauzak ezagutzea maite ditugulako. Halako zen Grekoen jakin mina. Jakintza horren arrakastak ordea, ezagutza praktikoa gailendu arazi zuen, eta horrela gizakiak gauzak menderatu nahi izan ditu, zientziaren eta teknikaren bidez. Grekoentzat desberdintasunek egiten zuten handi eta eder mundua. Ikusmolde modernoan aldiz, mundua modu zientifikoan ezagutu ahal izateko, desberdintasunak ezabatu egin behar dira. Modu askotara moldea daiteken errealitate berdintasun leunera soildu. Desberdintasunak ez dio axola. Hori da modernitatearen hibris berria. Infinitua bera gizakiaren esku dagoela arrokeriaz betetako usteak gidatuta makinen laguntzarekin naturari egiten zaion bortxa. Produkzio teknikoaren printzipioa ez da besterik. Produktuen berdintasuna baino horiek mekanikoki sortu eta aplikatzea posible izateko. Hau da, teknikak, zientziak, errealitarekiko desberdintasunez abstrakzio sortu duen bataren puntutik abiatuta, identitate ideal baten erara produzitzen du errealitatea. Munduan makina eta merkadoria soiltara pobretzen badugu, subjektu modernua ere makina soilera soiltzen da, esaten du Azurmendik. Naturak errealitatea galduz, niak ere berea galtzen du. Eta poetak munduari eta gauzei berriro beren errealitatea itzultzeko beharko dira. Ni neu orain uler dezakegunez, neu izateko. Mundua janzteko teknikoek erantzi eta ezur murriztu dutena, berriro bizitzaz eta kolorez betetzeko eta gu munduarekin, mendiko bidearekin, larrosa eta baratzarekin, etxe ondoko kale kantoiarekin, itzaleko banku isalerekin, umeak garrasika jostatzen diren plazarekin, mundua eta gu bat. Bai? Oain utxuneak, ikusten dezue, Oteizaren apostoluak. Bai? Oteizaren apostoluak urriaren 21 jarri ziren, 79ko urriaren 21. Oteizaren urteak ziren, 71 urte, 71 urte betetze zituen. Pitatea Arantzazuko basilikaren fatxadaren goialdean jarri zen egun hartan. Bai? Bi olerki desberdin. Ezkerreta, zuen... Ezkerreta, bai. Gandiaga berak idatzitakoa, tristura, zan nagusi. Oteiza ordea pozik zegoen. Nolabait, hor esaten da,
unkitu egin zen Oteiza. Zergatik esaten du lehen aldiz obratik askatu egin dela? Zer adierazi dio bukatu berri duen obra horrek? Zer desio zuen lehendik Oteizak? Bai? Nire ustez, Arantzazuko bere interbentzioaren konklusio bukatze horrek, orantxez salatu ditugun edo, Joxe Azurmendik salatzen zituen gizaki subjektu moderno horren miserian gaindipena edo ikusi zuen bere obra horren bitartez. Bai? Hau esateko baliatzen naiz, orain dela 11 urte, 2008an, Oteiza Fundazioak Oteizaren jaiotzaren garren urteurrena zela eta kongresu bat antolatu zuen eta izenburua zen Oteiza eta modernitatearen kresialdia. Bai? Bertan, Nacho Aiestaranek oso komunikazio interesgarri bat egin zuen eta Zezanek San Biktuar mendiare 60 aldiz pintatu omen zuen. Bai? Eta bere ustez, hor nolabite Heideren gauzen zer izana adierazi nahi zuen. Bai? Orduan, saiakera hori Aiestaranek Oteizak aita Donostiarekin egindako hilarri horrekin parekatzen du. Bai? Bere ustez, Zezanek paisaje baten zerizana, benekotasuna adierazi nahi zuen margo horien bitartez, eta Oteizak ere espazio, paisaje horren benekotasuna adierazi nahi du. Bai? Nik gauza bera egingo dut, baina Arantzazura gurera ekarriz eta paisajea irudikatu baino gizakiaren, subjektuaren, niaren zerizana adierazi nahi duela uste dut Oteizak bere apostoluekin. Bai? Hau baieztatzeko ere, beste pista bat edo, John Macareno Ramosek Oteizaren laborategi esperimentalak eta Carl Gustav Jungen psikiatraren teoria psikoanalitikoak parekatzen ditu. Bai? Eta, Jungen teoria psikoanalitikoan oso garrantzizkoa da arketipoaren nozioa. Nire ustez, Oteizari arketipo hori agertu zitzaion bere lana bukatu zuenean. Bai? Horrea, guzti hori adierazteko eta Oteiza ulertzeko espazioaren nozioa eta tartearen nozioa garrantzizkoa da. Hemen, figura hauetan ikusten den bezala, lehenen gontan, figura hori da unitate hirukoitzarina, hor hiperboloidea daukagu zilindro bat, baino aurrak ikusten digu, konkabidadeak. Konkabidade horien bitartez Oteizak espazioa aktibatu egiten du. Zulo horien bidez, utxun horien bitartez, adierazten da figura horri zerbait falta zaiola. Baina aktibazio hortan ikusleak jartzen du falta zaion hori. Figatuz da hemen azpiko iruditxo hortan, ezta? Borobil horiek ikusleak irudikatzen ditu, baina espazio arkor horrek aktibatu du irudikazio hori, ez dakit ulertzen da ondo. Nabarmen ikusten da, gero hemen preso politiko ez ezagunari egindako monumentuan. 2 monolito ditugu, baina izan batean begia erdira jute zaigu. Ze bien arteko utxune horrek, espazio horrek, beste espazio bat aktibatzen du. Eskulturatikan kanpo doan espazio bat aktibatzen du. Ikuslea jartzen duen espazioa. Bau guztia, urrengoa, eta hau, barkatu diazue, ez dakit, 2 minutu badituan, merezi dula, Tiriki tauki mailuaren hotza. Tiriki tauki mailuaren hotza. 16 harri lantzen ari da Oteitza. Ai, ari da Oteitza. Tiriki tauki mailuaren hotza. Tiriki tauki mailuaren hotza. Mailua penazkoa. Harria gau beltza. Ai. Harria gau beltza.
Tiriki-tauki mailuaren hotza, tiriki-tauki mailuaren hotza. Etsipen kolpe bat da, ukaldi bakoitza. Ai, oi, ai, ukaldi bakoitza. Bai, egile askok esaten dute, Bitoriano Gandiagaren elorri eta hiru gizon bakarka, hor transizio bat egon dela, Oteiza izan da transizio horren eragile, eta hiru gizon bakarkan hor agertzen den Bitoriano Gandiaga Euskal Herria omen da, komunitatea da, herria da, bai? Azormendik esaten du, Oteizaren interprete akreditatuena Bitoriano Gandiaga dela, harek esate zuen, efectivamente, Oteizaren apostoloak Euskal Herria diala, komunitatea dela, bai? Elena Martin, esan dizuet, 50. urte horrena dela, erakusketen komisario izan denak, beak adierazten du, esplikatzen du, frisoan apostoloietan materiaren ahultze bat dagola eta espazio indartu egiten dela, bai? Oteiza berak Androkando izigo olerkian apostoloiek balet modura irudikatzen ditu, bai? Nere tesia edo nik botatzen dudan pista da, orain arte interpretatu da Oteiza pietatea eta apostolen arteko hutsunea eta histori guzti hori. Apostola bakarrikan hartzen ditugu eta beraien arteko espazioak eta beraien barruko hutsuneak eta kontuan hartzen baditugu, eta interpretatzen badugu apostolo bakoitzak bestearen espazioa aktibatzen dugula, ordun kontatuko gea subjektu moderno hori utxikan daola. Ez dala subjektu amoderno hori utxikan daola. Bai? Beste modu bat esan da, eta hori irakurringo dizuet, bukatzeko. Apostoluak ez dira ordea subjektu modernoak, perfektuak, ahal guztidunak, osatuak eta bukatuak. Hutsunez betetako zerak dira. 14 horien artean dagoen espazioek, hutsuneek eta tarteek betetzen dituzte apostolu bakoitzak dituzten hutsuneak. Besteak zertzen du banakoa zer den zera. Hutsuneek eta harremanek tarteek betetzen dute esanguraz Oteizaren ni amodernoa. Horren guztiak 14ak osatzen duten osotasunari dinamismo ematen dio. 14ak dantzan baleude bezala, baletean. Bai? Eta horrela bukatu nahi nuke. Ez da Jose Azurmendin olerkian bezala ez dakigula elkarri begira. Oteizaren apostoloak elkarri begiratzen badakite, elkarren beharra dutelako. Eta komunitate horrek desberdintasuna behar du. Norberaren hutsune hori, nor hori, galdera hori erantzuteko, zertzeko. Bai? Eta, gaur egun ere, Arantzazuk badaki, apostolek badakite, dantza egiten da, eta, Arantzazora jun eta ikusi apostoluak eta guztiak. Vale?